Tarte hau Tolosako udalak babesten du. Bueno, arratsalde on denori, Iñaki Irazabalbeitiak gaur ez da osoko bilkurara etorriko, ezin duelako, beraz beste dana gaudenez, osoko bilkura hasi aurretik Tolosa lotzen daukagu, beraz Karmele nahi duzunean. Bai, lehenengo, Tolosa lotzeneko administrazio kontseilua eratutzat ematen da, da kontuak formulatzeko. Orduan, hor daukazute, hor utzi dizutet formulatzeko kontuak, orduan firmatu, jun pasatzen eta gero jasoko ditut nik. Gero, prozeduraldetik da urrengo plenoan onartuko da, Junta Unibertsalan onartuko dira beste enpresan kontuekin batea, ez? Hau da, Erretengibe, Tolargi, Tolosa Lantzen, eta denak batera onartuko dira. Orduan, gaur da administrazio kontseilua formulatzeko kontuak. Gero, registrora eramaten dira, registroan merkantilera. Beraz, ados daudenak. Orduan, oin ja plenokin hasiko gea, lehenengo puntua, martxoak 28an egindako plenoaren akta onartzea. Onartutzat ematen da orduan. Bigarrengo puntua, martxoko dekretuen berri ematea. Ordezute zerrenda, denai banatu zaizue, orduan kontu ematea. Hirugarrengo puntue, diru laguntzan ordenantza orokorraren hasierako onarpena. Prozedura aldetik, oin hasierako onarpena ematen zaio, jendaurrean web horrian jarriko da proiektua, gero jendaurrean egongo da 30 eguneko epean, eta alegaziorik ez baldin badago, ulertzen da onartutzat emango dela. Baldin badago, berriro plenora pasako da. Gabon denoi, hemen orain, hirugarren puntuarekin hasten baldin bagea, orain dela gutxi, diru laguntzen 2017 eta 2019 plan estrategikoa onartu genuen, eta hontan Tolosako udalaren eta bere erakunde publikoen diru laguntzen ordenantza orokorra dakarkigu. Diru laguntza publikoak emateko prozeduran exigitzen dena da bat alde batetik gardentasuna, aurrekontu egonkortasunari buruzko legean oinarrituta, baita ere exigitzen zaiguna dara eginkortasuna eta egingarritasuna diru laguntzen ondoriozko gastu publikoaren kudeaketan, eta hirugarren puntua baita ere eskatzen zaiguna da ordenantza ere bete beharko dela gizon emakumeen berdintasunaren printzipioa. Premisa horietatik abiatuta, erantzun egokia eman nahi zaie administrazio publikoek gauzatutako diruz laguntzeko jarduera gaur egun eskatzen dituen bete beharrei, hain zuzen ere gardentasuna, kontu finantzario eta zehapen araubidearen alderdietan. Azaldutako zioengatik egokia iruditu zaigu egitea diru laguntzen ordenantza orokor bat. Zeinuak aurreikusiko baititu gizarteko, kulturako, kiroleko eta hizkuntza politikoko arloetako jarduerak eta oro har Euskadi toki erakundei buruzko 2/2016 legeak udalei errekonozitzen dizkien eskumenei buruzkoak. Alor horiek zerbitzu publikoen osagarri dira eta horrela ordenantza orokor honek diru laguntza deialdi desberdinen zehaztapen orokorrak ezarri ditu. Aipatu egin behar dugu baita ere, Ogasun Batzordean, apirian 18 egin genuena, Euskal Herria Bilduk aurkeztu instantzitula testu hori hainbat aldaketa, 8 aldaketa onartu egin zienak. Eta honekin batera, aurkezten duguna da, kirol, euskera, kultura, gaztedia eta berdintasun arloko diru laguntza oinarri espezifikoak arautzeko ordenantzak ekarri ditugu, hurrengo puntua diena plenoaren onarpena behar dutelako. Ez dakit inorrek zerbait... Batzordean aipatu bezala ezinbestekoa ikusten dugu legea betez diru laguntzen ordenantza orokorra onartzea, azkenen diru laguntza hauek jasotzeko bete beharreko baldintza eta irizpide orokortuak onartzaialako bertan. Hoi bai, Begoñak aipatun bezala, EH Bildutikan zenbait ekarpen burutu genitun, zeinak onartuak izan ziren, baina bai gaurkoan bi nabarmendu nahiko genituzke.
Alde batetik gogorazi genuen da nahiko persistente izan ginen batzordean euskararen irizpideei zegokionean. Aurreko legealdian, gure legealdian, gobernu batzordeak hala hartu zuen erabakia, modu hontako dokumentuak onartzerako garaian, bai berdintasun ataletik zein euskara sailetikan pasatzea dokumentu hauek, zegozkion irizpideak barneratzeko. Eta nabarmena zen dokumentu hau berdintasunetik bai, baina euskeratik etzala pasa. Orduan, prozedura atzea bota espalima behintzat, eskertuko genuke hala itiaz, ez da lehenengo aldia hizkuntza irizpideak faltaianak halako dokumentotan. Eta bestetik, arautzea beharrezko ikuste duen bezala, baita proposatu genuen, ze ezinbesteko ikusten dugu, diru laguntza hauek zuritzeko garaian herritarrei eta herri eragileei zuriketa hori erraztea. Azken baten, diru laguntza hauek jasotu dituzte, bai herrian ekimen ezberdinak antolatzea dituzten, bai elkarte edo herritarrak, eta ez genuke nahi sortzen den burokrazia guzti honengatik diru hori ez jasotzea. Ondorioz, azken ekarpen bezala izan zen, halako eredu bat helaraztea udalak herritarrak errazago izan zezaten diru laguntzaien zuriketa. Bai, iruditze bali zaizue gai honen inguruan puntu asko daudelako gai zerrendan. Aipatu den bezala, diru laguntzen ordenantza orokorra izango litzeke lehenengo puntua, deialdi desberdinen zehaztapen orokorrak ezartzen ditunak, eta gero daude kirola, euskera eta kultura eta gazteriako diru laguntzen oinarri espezifikoak, orduan banaka bozkatzen jungo gineke. Ordenantza orokorraren alde daudenak, onartutzat, ematen da, kirol arloko diru laguntzen oinarri espezifikoak, gehi anexoak, ados daudenak, euskara zerbitzuko programen konturako diru laguntzak arautzen dituen ordenantza, ados daudenak, kultura arloko diru laguntzen ordenantzan hasierako onarpenan alde daudenak, gazterian arloko diru laguntzak arautzen dituenak ados daudenak, eta berdintasun arloko diru laguntzen ordenantzaren alde, beraz denak onartutzat ematen dira aho batez. Bederatzingo puntua, kreditu gehigarriaren hasierako onarpena. Kasu honetan, proposatzen dugun kreditu aldaketa izango zen 526.927,51 eurokoa, eta bere finantzaketa osoa gerakinetatik dator. Aipatuko genukenak izango zian, hor daukagun zerrendan azaltzidan bezala, 16.000 euro izango zen Tolosako ostalaritza eskaintzaren analisiak sektoraren jarduera hobetzeko eskatu eta lan teknikoa egiteko, beste 11.025 euro izango zen Oriaburuko etxean lehenengo plantan koburkineko ekipamendurako izango zen etxea jaztea, jantzi pixkat. Beste 87.000 euro borobilduta izango zen Elosegi parkean dorrea konpontzeko. Beste 25.000 euro izango zen udaltzaingoaren kasutan ibilgailu hibirrido bat erosiko genuke, eta baita ere jarriko zizkien golan argi urdin horiek luminariak. Beste alde batetik edukiko genuke zezen plazako horrengo faseari aurre egiteko proposatzen duguna da 204.675,51 euro. Gero baita ere urtero egiten den bezala herriko hainbat kaleetan luminariak berritzeko beste 47.452 euro. Beste alde batetik baita ere aurrengo jogu udaletxeko berogailuen sektorizaziorako sistema eraginkortzeko 11.501 euro. Beste 14.000 euro emango zitzaion zitari 50. Neuterrena eta sari berezia antolatzeko, eta beste 110.000 euro paper eskolako igoera 2. eta 3. fasea aurre egiteko. Hau da guk egiten duguna, peronari egite jogun proposamena. Ez dakit, diskurso errepikakorra
izan daiteke nerea bai aurrekontuei beidei ingenunarekin jarraituz eta bestelako kreditu aldaketetan ingenunarekin jarraituz. Badakiu gehiengo osoa daukazuela PNV eta PSOEk osatzen zuen gobernuak, badakiu ez gaituzuela ezertarako beharrez, nahi ez bagaituzue behintzat. Baina aurrekontuko eztabaida eman genunen, proposatu genuen beste lan egiteko modu batekin hasi gintezkela. 4 urtetan udalaren gidaritzapean egoteak halako perspektiba bat emateu, halako ekarpen batzuk egin ditzakeula uste deu, ordezkatzen dituen herritarrengatik ere zer eskaini badaukaula uste deu, eta horregatik proposatu zitzaizuen, ja behin likidazioa indagero elkartzea, nola baite 2017an zehar aurrera eraman genitzakeen proiektuak elkarrekin adosteko. Eta ala gelditu ginen, eta ez duzuen berririk izan, batzordean kreditu aldaketa aurkeztu iguzuen arte. Likidazioa intzan, datuak dauzkazue, eta zuen kabuz osatu dituzue proiektu horiek kreditu aldaketan hausten ditu ingo gehaz, azkenen ez daukago ezer kreditu aldaketaren kontra, baina egia da, guri iruditzen zaigu jarrera kontu badala. Orduan, ikusiko dugu hemendikan aurrea, bestelako aukeraik baote dauden, elkarrekin pausoiek emateko. Bai, nik uste daukagula hitz egiten dugu elkarrekin, baina badaukagu elkarrekin ulertzeko olako zailtasun bat, iruditzen zait. Gaizki ez banabil, Lore, aurreko osoko, ez dakitze osoko bilkuran izan zen zehazki, baina bai, proposatu zen dutela olako lantalde bat osatzea, legealdiari begira gainera, estrategikoak litezkeen proiektuak herriarentzako eztabaidatzeko, eta guk baiezkoa eman genizuen, eta egin genuen bilera bat. Bilera horretan eskatu zenuten interesgarria zala edo derrigorrezkoa zala jakitea aurrekontuaren gerakina zeintzan proiektu horiek eztabaidatzeko edo mahai gaineratzeko. Hori kontu hartzailetzan eskatu zen eta erantzuna izan zen, likidazioan egiteko garaian izango zela momentua jakiteko zeintzan egoera finantziora zehatza, hortik aurrean nolabaiteko plangintza bat egiteko, ez? Orduan proposatu genizuen, gerakina horren kopuruak ematen ditugun etikan haratago bazeudela hainbat gai, plan orokorra izan zitekeen bait, eseri eta hitzen genezakena, eta erantzunik ez genuen jasokuk. Orduan, hor badago gaizki ulertu bat, ez dakitean nun galtzen gehan, egia da beti galtzen gerala, osoko bilkura honetan borondatea asaltzen dezutela zuek eta asaltzen degula guk, baina egia da, gero ez dela gauzatzen ikasi beharko degula bidean, baina guk borondatea badaukagu, benetan daukagulako errespetua, bai ez alderdi batek edo besteak ordezkatzen duen herritarrei, baizik eta udalak, berak ordezkatzen duen herriari. Por alusiones barkatu da, Lore. Aurrekontuen plenoan ezin zen egon, justu aite izan nintzelako, baina gogoratzen naiz, bilera hori, hau da, aurrekontuen ondorioz eta aurre ikusi izan jarrera horren aldaketa eta horren aurrekontuei emaniko gure bozkaren ondorioz egin beharreko bilera gaizki ulertu baten ondorioz guk berriz ere eskatu behar izan duen izuen. Hala zuek onartu zen duten, baina guk berriz ere eskatuta biltzea, ze zuek inongo momentuan eten gure gana gerturatu hartu zen, plenoan hartu zen konpromisoi berresteko. Eta gero plan orokorra esan zula, nik behin baina gehiotan jokinik galdetu dio plan orokorraren nolaban, eta barkatu baina gu gaude zain dokumentu hori noiz jasoko, zuen oinarria noiz jasoko. Orduan, agian gaizki ulertu izango da, guk ikusten duguna dela, ez gaitze, kontutan ez hartzearen sensazio sakona daukagu, ez. Esan bezala, aurrekontuen ondorioz guk bozka bat eman genuen, ikuste genuelako, legealdiko proiektu desberdinak adosteko aukera egongo litzakela, bilera bat egin genuen, bilera hortan gelditu ginen datu batzuen zain, datu horiek hemen daudenak, orduan dikan zuen berri ez dugu izan, ez, eta datuak
ja mahai gainean daude, eta zuek datu egin gainean kreditu aldaketa proposatzen ditzate. Eta gero mahai gainean jartzen dezunen, badolako proiektu batzuk horretik aparte ontzizkezkenak plan orokorra tarteko, nik jokinei behin horietan eskatu dion nola dagoen dokumentoi, nola dagoen gaioi, eta berak eskatu denbora, ez? Orduan, ez dakit, agian jarrerak izango dira, agian hizkuntza ezberdinetan hitz egiten dugun ez da denak euskeraz komunikatu, baina ez zait iruditzen formako horiek dianik. Nahi balin bada behintzat, beste modu batutako hartu emanak izan beharko ditugu, ze bestela gu erabat ningun neuta sentitzen geha, eta jakin badakigu, zuek PNV-ek eta PSOek gehiengoa daukazuela, PP balego gehiengoa zabalduko zenukete, baina guri ere 3.600 pertsonatik gora bozkatu gaituzte, eta iruditzen zaigu behintzat zuek eta zuk udal honeko ordezkari izan eta Tolosar guztien ordezkari izan neurrin, haiei ere gure eskutikan entzuteko bideak ireki beharko zenituztela. Ez gara, eztabaida itxu batean sartuko, baina nik bai berresten dut, esaten dut, herritarrekiko errespete osoa daukagula, eta horregatik saiatuko gela berriz ere elkartzen eta berriz ere puntu horiek mahai gaineratzen. Bozketara pasatu. Ados daudenak, beso altxa, abstención. Hamargarrengo puntua, 2017ko diru laguntzen eranskina aldatzeko proposamena. Hor daude diru laguntza batzuk, nominatibo gisa sartzeko, orduan bere partidan sartu eta izena ematen zaio subentzio horri, nominatiboa, eta bizikidetza foroari dagokion diru laguntzak dira, Euskera Departamentutik Bernat Etxepare Lizeoari buruzko proiektua, ZIT, eta Tolosa CF eta Tolosaldeko Arraun Kluba. Hemen ere, zugia esan dezutena, baina hemen ere esaten duguna da lau proposamena dira hemen azaltze ditugunak. Lehenengo kasutan proposamena zen Tolosako bizikidetza foroari jartzea beraiek egiten duten lanagatik diru laguntza nominatiboa, orduan partida hori hemen azaltzen den zenbakiarekin ja 54.000 euro zeuzkan jarrita, eta ingo genuken izango zen bizatietan banatu. Alde batetik alderdi politikoaren dietak, eta gero beste alde batetik edukiko genukena da nominatiboa edo izen duna bizikidetza lantzea 3.500 eta €450 Hoi izango zen alde batetik. Bigarren aldetik izango zen Bernat Etxepare Lizeoari dagokiona, kasu honetan hizkuntza eta hezkuntza batzordearen onespenarekin diktaminatu zen Bernat Etxepare Lizeoari 1.700 euro ematea nominatiboki, eta horretarako erabilera lan munduan atalean jarrita zeukan edo jarrita genukan dirua murriztu ingo zen, kopuru hortan 1.700 eurotan. Hirugarren aldaketa ingo zen nahi eraskinean, diru laguntzen eraskinean ingo zen aldaketa izango zen hemen leno 9. puntuan 2017 kreditu aldaketan egin duguna, izango zen zitari dagokiona, horre 14.000 euro erastea izango zen, eta modu hontan zite jasokuzuna izango zen 26.000 euro, bere izango zen 20.000 euro 50. urte horrena antolatzeko, eta beste 6.000 euro sari berezia antolatzeko. Eta ja bukatzeko izango zen laugarrena, eta hemen baita ere da 2017 kreditu aldaketan 9. puntuan aipatu duguna, eta lehen onartu izan duguna izango zen 8.000 euro jarrita zeuden, eta hemen izango zen Tolosako de futbol eskubaloiari zuzenduta eta gero takeri arraunari zuzenduta, alde batetik 5.000 euro eta beste alde batetik 3.000 euro biak izendunak, eta dia zor batzuk edorre bukatzeko. Ados daudenak. Urrengo puntua, 11. 2017-18ko ikasturterako ordenantza fiskalen hasierako onarpena. Aldaketa dagokio musika eskolako tarifai buruz, martxoko urte arteko KPIa aplikatuko zaio, kultur tailerretan berdin,
udar euskaltegian materialari buruz, nola aldatu egiten danera, tasa igotzen da, eta gainontzeko tarifa guztiei martxoko urte-urteko KPI-a aplikatzea ere. Hemen ere hau da, puntu hau da gauza bat baita ere edo tramite bat urtero egiten duguna fetxa hauetan, kasu honetan izango zen 2017-2018 ikasturteko ordenantza fiskalaren aldaketa. Kasu honetan musika eskolan, kultur tailerretan eta euskaltegian proposatzen da tarifa igotzea Euskal Herriko martxoko KPI-aren arabera eta kasu honetan gehatu zen 2,25 aurten. Eta horrez aparte euskaltegitik baita ere proposatu zitzaiguna da A1, A2 eta B1 mailetako materialaren tasa 18 eurotik 35 eurora igotzea. Eman duten arrazoia da orain arte lan egiten zutela fotokopiarekin eta orain egokiago ikusten dutela liburukin eta beste material originalarekin lan egitea. Ados daudenak? Urrengo puntua, 12. Leidor Zinema aretoan zine bonu zerbitzua ematearen prezio publikoaren onarpena. Puntua bere baita ere tramite bat izango zen, kasu honetan da Leidor Zinema aretoan zine bonu zerbitzua ematearen prezio publikoaren onarpena, eta hemen azaltzen dira da bi proposamen bat izango zen zine bonua helduarena eta beste izango zen aur zine bonuak. Hauek ja martxan daudia. Ados daudenak. Urrengo puntua, Erromako tratatuen 60. urteurrenaren aurrean aurkeztutako mozioa. Mozioak honela dio. Europako ekonomia erkidegoko tratatuak egun Europar Batasuna eta indarrean dagoen Europako energia atomiko erkidegoko tratatuak, Euraton, 60. urteurrena ospatzen dute. Ilunak 1957ko martxoaren 25ean sinatu ziren Erroman, eta orduko argazkiak 6 herri sortzaileetako estatus gizonez beteriko gela erakusten digu. 60 urte hauetan gizarte Europarrak historian aurrekariarik gabeko garapen ekonomiko eta soziala lortu du. Aldi berean, Europak eraldaketa nabarmenak bizi izan ditu eta krisi sakonak gainditu. Berlingo aserriaren eraikuntza, deskolonizatzaileak eta Argeliaren independentzia, Frantziaren aurkako guda eta gero. Mirari ekonomiko alemaniarra, De Gaulek eragindako aulki hutsaren krisia, lehenengo zabalkuntza erresuma batua, Irlanda eta Danimarkara, terrorismoek eragindako sarraskiak, petrolioaren krisia eta menpekotasunaren energetikoa, bigarrengo zabalkuntza bolada, Europa hegoaldera, Grezia, Portugal eta Espainiako diktaduran erortzerakoan. Thatcherren euroeszeptizismoa, Europa banatzen zuten Berlingo harresiaren eta altzairuzko oihalaren jauskera. Errepublika Baltikoen independentzia eta ekialdeko Europaren emantzipazioa. Sobiet Batasunaren desegitea. Balkanetako eta Golkoren gudak. Hirugarrengo zabalkuntza bolada, iparraldea eta Austriara. Europako hainbat herriren ezetza erreferendunetan haien gobernuek onetsitako tratatuek berresteko orduan, oraindik burutu gabe dagoen ekialdirako laugarrengo zabalkuntza bolada. Krisialdian aurrean, europeismoak eta integrazio europearrak aurrera egin dute batasun barnean zuzendariaren imperioa finkatuz Europa mailako sistema judizial baten bidez. Barne merkatua, askatasun, segurtasun eta justizia gunea, batasuneko hiritartasuna, oinarrizko eskubideen gutuna loteslea, Europako Parlamentuaren botereen gehitze progresiboa, batzordeko presidentzia izendatzeraino, aldaketa klimatikoaren aurkako borroka eta garapen iraunkorraren aldeko estrategia, maila anitzetako gobernantza eta subsidiaritatea, gizarte eta lurralde kohesioa eta estruktura funtsak, euroa, kontsumitzaileen babesa, bereizkeriaren aurkako borroka eta gizon eta emakumeen arteko berdintasuna, lehiaketa, askeko baldintzetan merkatuzko ekonomia sozial sistema bat, kanpo politika komun, kanpo ekintza eta defentsa erabeak. Erkidegoaren ondareaz diardu, zeinek integrazio hobetzea eta demokratikoagoa, solidarioagoa eta sozialagoa ekiteko kemena eman behar baititu. Eta garrantzitsuena, Europak bere historiala bakealdirik luzeena bizi izan du.
horri esker 2012ko bakearen Nobel saria merezi izan zuelarik. Egun, Europan krisi sistemiko bat jasatzen ari gara. Euroaren krisi finantzieroa eta ekonomikoa oraindik dirauena erreskatatzaiekin, estura politikoekin, murrizkepenekin eta ongizate estatutuaren atzerakadearekin. Brexita, terrorismoa, jihadistaren astindua, 2001ko irailaren 11ak eta izuaren aurkako gudak areagotua. Gerratik iesi Europara babes bila datozen pertsonen drama, populismo eurofoboaren zabalkuntza eta Europa erdian demokrazia liberal baten agertzea. Kontseilu Europarreko presidenteak Donald Tuskek honakoa gehitzen du. Washingtongo gobernu berriak ekar ditzakeen arazoak Txinaren politika pazifikoen, Errusiaren oldarkeria Ukrainian eta inguruko herrialdeekiko edo guda edo terrorismo ekialde hurbilean eta Afrikan islam erradikalizatzaileen eskutik, ez diezagun gure buruari engaina. Europa bat egin da soilik aurre egin diezake krisi hauei, baina sistema instituzional demokratiko eta gardenagoa behar du, konplexutasun gutxiagorekin, hiritarrekiko eta Europa osatzen duten herriekiko hurbilagoa eta serio sartu behar ditu barrura eta kanpora begira. Europako tratatuak 2. eta 3. artikuluetan aldarrikatzen dituen baloreak. Europa batasunak giza eskubideen Europako hitzarmenari atxikitu behar zaio lehenbailen eta berezkoa duen aniztasuna aintzakotuz federakuntzarantz aurrera pausoa eman. Eurobaskek Hagako 1958ko Kongresuan Europako nazioarteko mugimenduaren sortzaileetako bat izanik, nazioz gaindiko sistema europear baten integratzeko apustua berresten du, zeinetan estatu azpiko nazioek erakunde komunetan eta aktiboen parte hartzen duten alegia erregioen komite apela baino haratago. Bokazio federala duen Europako herri zahar bat izanik, interes handiz jarraitzen ditugu Eskoziako independentzia referenduna eta Europan geratzeko beren gehiengoaren botoa. Mundura zabalik dagoen Europa federala desiratzen dugu, zailtasunak dituzten herrialdeekiko duen erantzunkizuna berea eginik eta azkeneko funtsa estatuak baino Europako hiritarrek dituena eta Europako herrien arteko batasun gero eta estuagoaren aldeko gure apustua berresten dugu. Bai, bueno, hitz asko eta hitz handiak eta Europaren ametsaren ingurukoak denak, ezta? Idatziak lehenago deolatzea izan dira, harritu dinundikan, ozkenekin nundikan sartu zen, ez? Eta guk Euskal Herria Bildutikan beti izan dugu. Guk Europa bai, baina Europa, herrien Europa eta pertsonak oinarri izango lituzkeen Europa batean sinisten degula, ez? Eta hemen idatzi honek behin eta berriz esaten du, bueno, Europa federala desiratzen dula, zailtasunak dituzten herrialdeekiko duen erantzunkizuna bere egingo duena, eta azkenengo funtsa estatuak baino Europako hiritarrak dituena, ez? Jartzen du adibidez azkeneko esaldian. Eta noski guk ere horrelako zerbait nahiko genukela, baino kontua da gaur egun Europar batasuna ez dela hori, ez? Gaur egun Europar batasuna justo kontrakoa da, ez? Europar batasuna troikaren batasuna da, Europar batasuna pertsonak eta giza eskubideak oinarri izan beharko lituzken batasun bat izan baino kapital finantzieroa oinarri eta kapital finantzieroen menpe dagoen esparru geografiko eta batasun ekonomikoa da. Murrizketen Europa da, inhumanitatearen Europa, non Mediterranear itsasoa hilerri izugarri bat eta injustiziaz beteriko itsaso bilakatu dan, Mare Nostrum baino Mare Mortum bat bilakatzen dugu, eta dugu gure politika, gure estatuek, estatu frantsesak, estatu espainiorrak, hau da, guge euskaldunak zapaltzen gaituzten estatuek agintzen duten Europan hartzen dituzten erabakiak direlako. Mugak ixtearen erabakiak eta mugak ixtearen erabakiak dakartzatelako hildakoak. Mugak izan dituzte eta murrizketak egiten dituzte, eta murrizketek dakarte pobrezia, eta pobreziak dakar desberdintasun ekonomikoa. Eta pobrezia batzuentzat dena, gutxi batzuentzat aberastasuna da.
Eta hori guztia da gaur egun Europar eta Europar Batasuna, eta guk bai hortan ez degula sinisten, Europar Batasun hortan ez degula sinisten. Finantzia erakundeak oinarri dituztena eta murrizketak ardatz dituena, hortan ez dugu sinisten. Gaur dira 43 urte Portugalen krabelinen iraultza mantzala. Hau da, Salazarren diktadura bertan bera gelditu zala, herriak sistema demokratiko bat jarri izuelako martxan. Gaur da eguna, Portugal intervenituta dagola eta troika edo dirua oinarri duten gizonezko trajedun batzuk agintzen dutela. Gaur da Europa inoiz baino demokraziago gutxiago daukan Europa, eta ondorioz, eta kapitalaren Europa horren ondorioz, desberdintasunen Europa sortu da, eta horri erantzun gisa eskuina eta eskuin muturra indartzen ari da. Batzuk eskuak burura ematen dituzte Le Pen bigarren bultara iritsi dalako Frantzian, baino estatuek, Europako estatuek, Europan hartzen dituzten erabakien ondorio dira. Espainian gertatzen PPek eskuina eta ultraeskuina ere bere barruan ditulako, baino ez dago urrutira joan beharrik, oraindikan agintean dauden askok diktadorearen abestiak abesten dituztelako duela gutxi hilerrietan. Ondorioz, guk ezagu sinisten Europa honetan, idatzian datorren herrien Europa horrentan bai, eta horregatikan alde bozkatuko dugu, baina iruditzen zaigu erantzukizun handia daukagula gaur egungo Europa den hau erabat errotik aldatzeko, bestela Europak egindulako berea eta bestela egialako elikatzen bigarren fasismoaren garaiak. Hau da, ultraeskuina, arrazismoa, desberdintasunea oinarrituta dagoen Europa, eta guk hortan ez dugu sinisten. Beraz, mozioan alde egingo dugu, ulertzen dugulako Europa federal baten alde egin nahi dula, herrien Europa baten eta pertsonen Europa baten alde egin nahi dula, ongizate estatuaren aldeko Europa bat eskatzen dula idatzi honek, baina esaten dugu gaur egungo ereduarekin benetako talka egingo duen Europa batetaz hitz egin beharko genukeela. Bueno, bai, mozio honetan agian botatzen dugu faltan Iñaki Irazabalbeitia, nazioarteko gaietan da aditua bera, ezta? Eta berak ere zerbait esango luke seguru mozio honen inguruan. Maiatzaren 9an da Europaren eguna, eta horren haritik Eudelek bidali du adierazpen hau udalerri guztietara, Erromako tratatuen 60. urteurrena osoko bilkurantan onartu eta adierazpenari gure atxikimendua azaltzeko. Adierazpena Eurobaskek landutakoa da, Europako mugimenduaren Euskal Kontseiluak. Itunak, Erromako tratatuaren itun honek, Europako ekonomia erkidegoa eta Bigarren Mundu Gerrako zauria gainditzea bilatzen zuen, pakea bermatzea. Sarraskirik berriz gerta etzedin Europan. Baina pakea ez da estatuek hartzen duten erabaki bat, baizik eta egunez egun, egunero landu beharreko kontzeptua da. Adierazpen honekin, Europa Zaharraren gizakion duintasunaren defensa aldarrikatzen dugu, bere garaian Agirre Irujo eta Landaburuk egin zuten bezala, ez? Aniztasunaren errespetoa, kultura ezberdinen arteko herrien batasuna eta batasun politiko, sozial eta ekonomikoa. Helburu hauetatik oraindik ere oso urrun gaudelako, begibistakoa da gaur egungo Europaren egoera zein dan, ez? Eta horregatik pentsatzen dugu adierazpena hau onartzea importantea dela. Errefuxiatuen krisi humanitarioa handi bat bada, ezberdintasun sozialak handitu eta areagotu egin dira azken hamarkadatan, eta baita ere sortu dira erronka berriak Europan, aldaketa klimatikoa adibidez. Eta horiei dena aurre egiteko berriz ere itun hori ekartzea eta gogoraraztea importantea dalako guretzat, guk ere adierazpenaren alde egingo dugu. Ados daudenak, onartzen da. Oin, gai zerrendatik kanpo dago bakarrik kontu ematea, zeren gai zerrenda egin zenean hau etzan oraindik, baino ogasun batzordetik pasata dago, orduan 3 dekretun berri ematea da. Likidazioa onartzearena, kreditu txertaketa eta kreditu gehigarria modalidadeak onartzen dituen dekretuen kontu ematea. Horretarako lehenengo bozkatu behar da urgentzia eta gero kontu ematea. Ados daudenak urgentziarekin, beraz kontu ematen da 3 dekretu horien berri.
eta gero galderregoak. Ez, hori kontu ematen da, bakarrik. Kontu ematen da. Kontu eman zan ogasun batzordean, baina ez da norbaitek likidazioaren inguruan ez zer esan nahiko balu, edo, ez, orduan. Beraz, galderregoak. Nik bai, barkatu, ez da ineon. Aipamen bat bakarrik, Jose Luis Unanue, Tolosako idazkaria izan dana, orain gutxi arte, berez gaur ere oraindik idazkaria da, orain bere opor egunetan dago, eta Karmele daukagu hemen bere lekuan, baina ja dagoeneko bere bizitza lana bukatu da, erretiratu egiten da, udaletxe honetatik, eta uste dut legezkoa dela bai bere izena aipatzea eta egindako lan guztiagatik eskerrak ematea, ez? Egia da udaletxe batek ondo funtzionatu ahal izateko dauden langile guztiak eta danak oso beharrezkoak dirala, baina egia da baita ere kontu hartzailea eta idazkariak harreman oso ostua izaten duela gehien bat ordezkari politiko guztiekin, ez? Eta, egia da baita ere legealdi ezberdinetan udaletxeko langileak egokitu behar direla korporazio berrietara, ezagutu eta malguak izan behar dutela. Bide horretan ikuste dut Jose Luis Unanue profesional on bat izan dela, gurekin oso harreman ona izan dula, esango nuke gaine izan diran legealdi ezberdinetan da egon diran alkate eta korporazio guztiekin, beraz ez dugulako berriz osoko bilkura honetan ikusiko, hemendik ea iriste zaion mezua, eskerrak ematea eta ea hemendik aurrera opa diogu onena denon partez. Tarte hau Tolosako udalak babestu du.